Ongi etorri ikastaronen laugarren ta azken gaimultzora. Gaimultzo honetan zuen iraunkortasun ekimen lokala, gogoratzen duzue, bigarren gaimultzoan aurkeztu zenutena. Ekimen globalakoekin lotzera gonbidatzen zaituztegu. Ekimen eraldatzaien inguruan eztabaidatzea da gaiblokeen honen helburua, eta oinarrizko ekintza plan bat garatzea, zuen ekimenetako baterako. Beste hitz batzuetan esan da, zuek proiektu bat adostea eta berau diseinatzeko batzea, eta zergatik ez, etorkizunean martxan jartzea. Bloke honetan ez duzue material berririk. Hala ere, ikasketa eta hausnarketa prozesu honetan oso gomendagarria izango litzateke eta asko lagunduko dizue dagoeneko ikusitako materiala berrikustea, bereziki hirugarren gaimultzoko materiala. Zuen pentsamendu eta proposamenak entzuteko irrikitan gaude, eta batez ere zuen konpromisua iraunkortasunarekin amaitu ez dadin gaimultzo honekin, ez da ikastaro honekin ere. Izan ere, erronka hau lasterketa luze bat da. Animo asko.